Eusko alderdi jeltzalearen zat, ber legea, eskuntza sistema baino haratago doa. Eta lege honek e, zorrotz e, erabaki nahi duela ez bakarrik e, eskuntza modelo bat, baizikan e, fondo-fondoan ideologi bat ere badagoela eta persona modeloa ere Legearen aplikazioari IES egitea proposatu du egibarrek, eta eskuntza sistema propioan lanean jarraitzea beti ere eragile gehienen adostasunetik. Eta batez ere, Euskal Herrietik uste dugulako eratu behar dela eta Euskal Herritarrentzat. Beraz, e ekimen guztiak non horretara bideratuak izango diren guk babestu eta poiatuen ingo ditugu. Sozialistak jaularitzaren jarreraren zain, legeari elegitea aurkezteko eta ez aplikatzeko presta gertu dira. Por lo tanto, creo que hay que aprovechar todos los recursos en su mano. Eh. Radio Euskadiko saioan, lomzeren alde entzunden hotx bakarra, Laura Garridorena izan da y esta reforma no viene porque sí. Popularrak esan du, emaitza akademikoei erreparatuta, argi dagoela sozialistek esarritako eskuntza sistema zaharkituri geratu dela, eta estuela balio egungo erronkei aurre egiteko. Ai, Euskarari buruz, wow. garridok dio, estuela murrizketarik jasango. Bueno.